Larrañaga, beste urte betez martxan laboral taldearekin, Euskadi Fundazioaren baitan, aurten talde berritua, 3 txirrindulari profesionaletara pasatzen dituen iaz, eta horrek esan nahi du, taldea pixkat burugabe gatu zezula aurtengo denboraldirako. Beti hola izatea urtero, ez? Pasatzen dienen mutil garrantzitsuak, ematen do berriz koste imartzigula ibiltzea, baina hola ez da izango zatik entrenamentutan da ikusi dugu, bai Gantzabaldia da berriz oso indartsu darela, eta gazteak ere, hasi que espero lehen urteko maila ematea. Elite asko ditazkazu aurten, Gantzabal, Murua, Diaz, Trigo, horiek izan behar dira pixka hasiera batean erreferenteak. Bai, egia da ez, elitea beti egoten dienen referenteak izaten die, eta posibilidadea dukelako salto emateko, eta hor daukidean aukera, eta nik uste ondo ingutela. Helburua beti bezala, Euskaltel elikatzea da zuen azkeneko helburua. Bai, esan duen bezala gazteak oso ondo formatu, eta eliteak hortxe darela puri-purian, urte hona egiten badute, zatik ez, oportunidade eman, ez? Gazte asko dazkazue, bai lehenengo urtekoak juniorratik ekarrita, baita ere, bigarren urteko jendea horra postua dakazue. Taldea asko estrukturatu da berriz ere, eta gazteekin lan handia inbarko. Bai, ez, betikoa ez. Hoi da lehen urten gazteak izan zirenak aurten ja gehiago exigitu behar dugu, eta aurten sartu direnak maila polita ematen ari dira, eta izango garrantzitsuena ez, estruktura hona itea, eta pixkanaka dominatzea kalendario hau. Sortean. Iñaki Diaz laboral kutxa taldeko txirrinduaria, beste urte batez ez hor bazken, afizionatu mailan baina, aurten nobedadea elite zarela. Iaz ja, udan oso ondi benezinan, oso bat aurrera eman zenun, garaipenen oso hurbil izan zinan, aurten ja elite izan da, beste pausu bat eman barko duzun urtea izango da, ez? Bai, intentzio azken hori da, lehenko urten, esan dezun bezala pauso handia eman duen aurrea, baina beste pauso bat eman nahi dut aurten, eta gustatuko litzai dake, garaipen gertu egon beharren, garaipenen bat lortzea. Nola prestatu duzu, nagu zer aldatu da, aldaketarekin duzu prestakuntzarako? Aurten indeten aldaketa handina kalpea jaistea izan da entrenatzea. Beste taldekide eta lagun batzukin jetxi naiz, gehiago zentratzeko, hobeto entrenatzeko eta serio hartzeko. Erreferenteak izan behar zarete taldean eliteak, ze egia da 3. edo 4. urteko afizionatu sub-23-ik ez dakazuela lasterketen lehian ibiltzeko momentuz. Elite, nola ikusten dituzu, elite taldekideak eta zure burua lasterketen lehian ibiltzeko? Gantzabaletaz nik uste ez duela ezer esan behar jat. Lehen urten demostra duzun hobena izan zala, eta urten de seguru nago hola segiktu gaula. Eta segura aski baita pausu bat aurrea emango, así que abertzen egitzei joan. Beste eliteek bai, Murua eta Trigo asko ibilizian iaz, karrera bat nahi irabazi zuen, eta aurten seguru baita beste pausutxo bat emango gula aurrea eta asko ibiliko jala, eta gero 3. eta 4. mailako sub-23ak asko ibiliko ja, seguru. Pikaza, López, Agirre, seguru nago asko ibiliko jala aurten eta ekipo naukiko deula. Orokorran hartaldea nola dago? Ondo dago. Ander Gantzabal, denboraldia hasieran eta denek zure izena duteago, eta dirudizu izan behar zeharela aurtengo erreferentzia nagusitako bat. Hori azkenien jentiek esaten dabena da, ni seiatuko naz pasen urtien moduen ariketa beren iten, eta lortuko dugu zan emaitzak edo etorriko dana, lanan frutu izango da. Iasko amaiera amaitu zenun bezala, logikoa, denak zure izena izatea. Nola aukidazu negua eta zelbururekin prestatu dezu denboraldia? Esaote moduen, azkenien denboraldia bertxio eriko berena emoteko prestatu dugu, lasterketetan mailarik altuena emon alizateko, eta helburua hori izango da, batez be lasterketan disfrutatzea eta mailariko beren ematea. Taldearekin zamuz, talde berritua, iazko 3 erreferenteek alde batera utzi eta zu bakarrik geratu zera, garaipenen artekoetan, baina jende asko etorri da, jende berri asko.
Bueno, bai, esan taldeak berritu handi bat emon dau, bat ez be korredore kantidadien pasen urtien asko gintzen, hogetasei gintzen, aurten bastante murriztu da plantilla, 19 gara bakarrik, da, bueno, gaztiek oso fuerte datozela ikusten da taldeko beste kidiekaz be, aurrera pauso bat emon dabe, da usteo taldia oso fuerte dauela, bai. Zaharren, eliteen garrantzia aurten beharrezko izango duzu. Bai, azkenien, hain talde gaztie eukinda ez, hori gazte barriak eukinda, esperientzia pur bat ondo etorriko dela emoten daunez, eta nik esperientzia askorik ez tegoten txirindura ditzan, bueno, beste elite batzuk beha dauz da nik usteot talde bastante ona dekogula. Ia iristear egon bazinen, aurten helburu argia Laranjas jantzte izango da, Laranjas edo profesional mailako beste talde bateko maiotekin. Bueno, asko gustatuko lehiziken, askotan gauza horrek ez dauz gure esku, da nire esku dauen bakarra da alik eta hoberen itie, da hortan zentrauko naz, da gero bestea etorriko da, aldin badator, da espabere, onartu dako da dauena. Sorte. Mila esker.